Aritza Baroa, Bermeoko alkateak eta Ibon Reynoso ekintzaile bermeotarrak neure startup teknologia aurkeztu dute. Honen bidez, adimen artifiziala erabiliz, udalerriko kultur ekitaldiak seguruagoak izatea da helburu. Batez be gaur ganera bereziki pozik nagoelako, gaurko prentzaurrekue, ez dakit berezile dan, aukera berezi beta, gaur Ibon Reynoso ekintzaile bermiotarragaz prentzaurreko hau emoteko plazerra daku, eta gaurko prentzaurreko honen helburue da gure herriko ekintzaile edo ekintzaile talde baten eta udalana arteko alkarlana aurkeztu eta balizuen imitzie. Gaur aurkeztuten duen alkarlan oneri esker helburu nagusi bi lortu doguz. Alde batetik, herritxarrai eskaintzen zagun zerbitzuen kalidadie eta seguridadie hobetutie, eta beste alde batetik, geure herriko ekintzaile gaztieri garapenerako aukeri emotie. Esan dako moduen, horretarako gaur Ibon Reynoso ekintzaile bermiotarra daku hemen, eta beran taldeko ordezkari modure egingo dauganera, eta Ibon neure izeneko startup teknologikue osatzen dauen taldeko kidie da. Apurtxu bet gaize denporan eta kontestuen imini gureko neuke danok ulertuteko nondik datorren gaurko aurkezpen hau eta zer dan gaur hemen aurkeztuten dugune. Ibon eta beran taldiek igez Busturialdeko enpresa ideia lehiaketara aurkeztu zauien euren proiektu barritzaile, Arrain izeneko proiektu barritzaile aurkeztu zauien eta sarituek izan ziren. Hortik, lanien jarraitu dauie ekintzaile honek eta gaur ordezkatuten dauen neure izeneko startupa sortu zauien. Eta startup honetan, adimen artifizialien, inteligentzia artifizialien oinarrituriko konponbidiek landuten dauien. Startup honetako kidiek ganera gaitasun bete oki dauie eta da bizidogun pandemia egoera honetan, COVID-ek sortutako pandemia egoera honetan, dakuzen beharrizanatara egokituteko gaitasune okin jauie eta euren sistemak beharrizan horretara egokitu dauie. Hau da, osasun eta segurtasun neurrizek beteten dizen edo ez kontrolateko sistema inteligentzia artifizialien oinarrituriko sistema bat garatu dauie, lasai izena emontzoiena. Hau holan esan da, ekintzaileek eta udalak aukera bat ikusi zauien, sistema hau oinarretzet hartunde, esan dako moduen lasai izeneko sistema hau oinarretzet hartunde, alkarlanien azteko. Helburu esan, udalan partetik, zelan ez, ekintzaileri, bermiotarrari, aukera berezibet emotie, euren proiektue aurrera atarateko, probateko, landuten juteko, obakuntzak eitzeko, eta ekintzaileen talentu hau balizuen imitzeko, hori alde batetik, eta bigarrenik, garapen horregaz landuten zan sistema horreri esker, herrizen antolatuko gendu zen kultur, ekintzak eta bestelako ekintzatan, osasun eta segurtasun neurrize beteten ziela garantizeti. Beraz, esan dako moduen, helburu bi landu diez alkarlan honegaz. Eta zelan hasi ginen alkarlanien edo zeintzuk izan diez lehenengoko pausuek, hartza udal frontoien hasi ginen, orduen ekintza batzuk egon ziren, kontzertu bet egon zan hartza frontoien antolatute, kultur ekintzak eitzen hasi ginen, eta han ikusi gendun aukerie sistema hau probateko. Eta bertan, instalazauien Ibonek eta berantaldiek kontroleko sistema hau, eta zer eitzen izan dau? Sarrera eta urteerak kontrolaten izan dauz. Hau da, zenba jente sartuten zan, aforu ebe kontrolaitzen zagoelako, eta sartuten zienak eta urteten zienak detektaten izan dauz, ia maskarille erabiltzen dauien edo ez. Eta sistemiek detektaten izan badau, maskarillerik erabiltzen ez dauen baten bat dauela, arduraduneri abiso bat botaten izan zoz, etarako konprobateko maskarille iminitze badako edo ez, da espadako imitzeko eta badanak modu seguruen garatu alizateko ekintza hori. Saiakera batzuk egin ziren frontoiko ekintzan, han ikusi ziren gauze batzuk zorroztu behar ziela informazioa zuzena izateko eta sistemiek beran garapenerako aukerak egokin zauenela, egokitzapenak egin zauen, eta aldebizeka adostute, startupak eta udalak, beste pausu bete motie proposatu zan. Eta zan, Nestor Basterretxea aretuen sistemie imitzie, eta ikustie Nestor Basterretxean eitzen ziren ekintzatan, sistema honek zelako emaitzak emoten izan dauz.
Zelan ez, sistemiek oso ondo funtziona dau, eta sistema honeri esker, han egon dizen ekintza desberdinetan, kontrola izan dugu. Alde batetik, maskarilek erabiltzen dizen edo ez, eta dakizuien moduen, Nestor Basterretxean orain, COVID-ek dirauen bitxartien, jesarleku batzu asigneta dauz, non jesarri leiteken eta nonez, eta orduen sistemi kontrolaten dagoena da, ia gentiek errespetaten badauen, bertan ekintziek irauten dauen bitxartien, ia errespetaten badauen, tokaten dan lekuek dauzela okupeta eta ez beste leku batzuk, bertan ekintzi dauen bitxartien gentien maskarili ez antzitze badakon edo ez, eta hori da sistemiek kontrolaten dauena. Ni paino asko beto, Ibonek berak azalduko txuie, zertan oinarrituten dan, zelan funtzionaten dauen, noreri pasaten zon abizue, zer dan lortuten dugune. Azken baten, nik amaitzu aurretik eta Ibon sakontasunetan sartu aurretik, nik bai gutxatezemon Iboneri berari eskerrak zuzenien eta zelan ez beran taldekide guztizei, zaitxik, prozesu guzti honetan agertu dauien lanerako disposizioe gaitxik, profesionalidadie gaitxik, gogue gaitxik eta implikazioe gaitxik. Eta baitxebe, balizuen imini gureko neukez, gaurko lako aurkezpenak eta proiektu honek erakusten dauiena, eta da gure herrien talentue dauela. Eta talentu hori erakarrien behar dugule. Eta kasu honetan, herriko ekintzaile eta udalan arteko alkarlanak zelako frutue emon aldauen orduen. Nik behin eta barriz esaten dut, beti esan dut eta beti esango dut eta defendatuko dut, udal gobernu honen helburu estrategiko bat dala ekintzailetzie sustatutie, geure herriko eta herritxarran talentue balizuen imitzie, eta talentu hori ganera erakartie geure herrire. Orduan, uste dut alkarlanerako aukera honek bideo horretan erantzun bete emon dauela, gazte honei eta proiektu honeri impulso bat emoteko aukerie okin jogule, eta zelan ez, proiektu honeri esker, ametik eta aurrera Nestor Basterretxea aretu nahitzen dizen ekintzak, eta gure herriko ekintzak modu seguru hau baten nahitzeko aukeri ukiko dugule, beraz, bertan parte hartuten dugunok, modu seguru hau baten egin ahalko dugule, eta bizi dugun egoera honetan uste dut oso garrantzitsue dela pauso hori beraz. Helburu bi, eta alkarlana balizuen imintze, eta nire aldetik, Iboneri pasakotzat berbi, berak azalduteko sistemien nondin orakuek. Eskerrik asko aldez aurretik. Zer baino lehen komentabide, udalagaz kolaborazio oso malgu egon dela, euren artetik konpromiso totala egon dela, eta ez pasan eurek aitxik, geuk ez gendule atarako soluzio hau, ez? Azkenien, aritxe komenta dauen modure, testu inguru batetik gatoz, ez? Arrain premizua irabazi gendun, non adimen artifizialak atunen munduen eskandaiatzen zauena tiempo real moduen. Hortik, ikusi gendun nola Bermiok arazo bat zeukan COVID testu inguruen, non alerta rojan egon ginen, eta hortik aurrera, hasi ginen proposatutako arrain sistemie adaptaten maskarilien segurtasune bermatzeko, ez? Azkanien, honek bermatuten dauena da, lehenengo, jakinleki dule estado bat, kontekstu baten, kasu honetan udal baten edo Nestor Basterretxea zentruen, zema pertsona dauzen, segurtasune bermatuteko eta gero distantzize garantizeteko, ez? Honegaz, lortu genkena da kultura ekitaldik izau sustatutie era seguru baten. Azkanien, geu hasi ginen bidei honetan bakarrik, geure erara lau pertsona gara, eta gogo asko dakuz, konpromiso bat daku geure herrizegaz be. Ze azkanien geuk amets bat daku be, bai, ez? Bermio izan leki dela potentzi internazional bat be, bai adimen artifizial, bai estrata parluen. Hori da, purbet. Bai, funtzionalidadea. Bai, azkanien, funtzionalidadea arluen dano dakigu zelan Nestor Basterretxea, ez? Gentie bertan jesarritzen da, eta bai ekiltal ikusi, bai zinemaldizen, bertan asiento batzuk dauz. Bertan, COVID plan bat dau, azalduten dana, non jesarri behar dizen edo nonez pertsonak neurrizek bermatuteko, ez? Geure sistemie, entrena dugu, ze azkanien geure adimen artifizialak irudizetatik dozein patroi hartzeko gai da. Kasu honetan, maskariliek identifikateko erabili duguz, horrela, prozesa hitzen da tiempo real, gero neurrizek hartunde, apliketa
COVID planan bermatuteko neurrizek eitzen dizela, ez? Orduen, zer pasaten da, nonork badauen neurriren bat apurtuten, ez? Bai maskarik kenduten, bai hurbilduten, ez? Kasu honetan, ekitaldiko arduradun betau eta berari informako datzu momentuen, precisamente hori ekiditeko, ez? Da hori da sistemin helburue. Era seguru baten ekitaldizek eitxie. Eta gero hortik memorizek ataraten diez. Bai, hortik aurrera, hori deia da, era proaktibo baten momentuen ekiditeko, ez? Gero, eitzen dune da, analizis estadistiko batzuk, atarateko indikatibo batzuk, jakitzeko, zema pertsona handi zen, nortzuk injauzien horrek neurriek ondo egin, azkanien, udalan interesa bai, eta geurie, da, Nestor Basterretxean jakitzie, era seguru baten ekintzek eitzen dizela. Horrekiko informazioa ataraten du be. Azkanien, kamarie dau kolokata, de tal forma, publikue jesarten dan inguru guztize detektateko kapazidadi dako, eta ibonek azaldu dauen parametrun arabera, berak memorizeta dako zeintzut izen jesarteko habiliteta dauzen guniek. Orduan dana enfokaten zu, zeintzut dauzen habiliteta eta zeintzuk ez. Orduan, are detektaten dauena da, habiliteta dauenan arte bitxartin jesarritze dauzenien, ez dago alarmari. Beste bat detektaten dauenien, libre egon bilekidena da okupeta dauela, sistemik abizu botaten dauda. X denpora darunien detektaten, hemen inkumplimiento bat hau, sistemik abizu botaten zu arduradunari esanez, permanentemente hemen non hor dau, karo, gero bai detektaten dau, ibonek esan dago moduen, ia maskari iminitze badauen, aretan jesarrekutan dauzenari detektaten zu maskari iminitze badauen, edo ez. Kenduten bazun, gesto bat eitzeko edo, hor tarte bat gure programa dauina detektateko noiz hasten da arazue realmente. Arazu ez da insule zintzeitzeko edo gesto bat insulako espadase, daruzunien X denporatik gora. Orduen hori da horre detektaten dauz, ez da, posizionamentue eta erabileri kamera horrek hori permanente dau, ez du esango grabaten espadasek kaptaten imagena. Eta gero arek, botaten zu abizua arduraduneri esanez, zu, tal asientotan detektadu persona bat, lekuz kanpo dauela, edo detektadu persona bat, maskarillerik ez dagoen erabiltzen. Orduen, zer eitzeko gaitasune dako arduradunek, dako gaitasune, juteko, bertan momentuen, eta esateko gauzetzu bet, sistemidako eskusaten ez hauzela beteten, jantzin maskarille edo zeureleko erazun bizu. Orduen, barriro hori normaltasunera duen. Eta gero horrek, dakoien sisteman, memorizeten duez, eta gero zuk ikusi zeinke zenbat inzidentzi okin zuzen, zenbat denporako inzidentzi dizen, non emondan inzidentzi hori eta memori beteitzeko aukeri emoten zu. Hau da, udalak eskainiko dauen zerbitzu bet alkarlanien, nik ulertzen dut gero euren programien merkaduen egongo dala, eta interesadakon edonok eskatu leikela, instalagu dauila euren espazizuetan, hori kontrol sistemie. Hau da, guk egin dugune da, eurek behar izan dauie, guk identifike dugu COVID egoeran gauz, eta behar izan bataku, neurrizek imitzeko alik eta seguruenak izan daitzezen, estantzizek, ekintzak, eurek aukera bat ikusi zauen hor, okin jauen sistemi adaptateko horretara, eta guk esan zegoen, gu behar izan adaku, zuek aukeri edako zuie hau garatuteko, egin daigun alkarlan bat, eta probaten zuie ondo funtzionaten badauen edo ez, eta horretan gabiltzez. Ikusi dugunin ondo funtzionaten dauela, momentuz Nestorren itxiko dugu. Balorako dugu, pandemizek zelan aurrera egin behar izan arabera, hortik eta aurrera, enpresak edo beste donok, beran inguruen edo espazioen gure badago nolako sistema bat, hauri behi izan da helburu, garantibetako zeia probata dago. Udalak emontzei aukerie probateko eta funtzionaitzen dau sistemiek. Enpresaren batek kontakta gure badauen geugaz, neure.app, geure horri aldien sartu lekide da geugaz kontakta.